Kaizo artistak hemen daude inoinosti 8. kapitulua gogoratzen, ditu oraindik ura gelditu da hemen, Industria gunea hasi da, sortzen hasi da, poliki-poliki, gure depuragailua hementxe dago, ondo doa, gure autobus geltokia hemen, ikusi nahi duzu zelan doazen autobusak? Autobusak. Hementxe daude, ja, 24 pertsona astero doa, eta zelan dago egoera, hementxe ikusten da. 3 autobus mugitzen ari gara, baina ikusten duzuen ez topera daude. Doan autobus gehiago behar ditugu izajoa, zenbat dauden itxarote. Beraz, 7 autobus jarriko da. 80. Eta horrela jendea posposi jarriko da, zebitu zenbat pertsona dauden, Gian, 9 autobus. Zebitu oraindik zenbat pertsona dauden itxaroten. Honek seinale hon ematen du, ze horrela trafikoa hobeto doalako. Bestela trafiko gehiagi dago. Gero zer gehiago. Hemen dauden harriak mugituko ditut. Ikusi, hor daude eguzki plakak. Mugituko ditut. Eta agian entzuten duzue klin, klin, klin. Hori da jendea etxeak mailaz igotzen. Ikusten? Zelan doa gero hezkuntza. Hezkuntza, behitu eskolak. Eskola gutxi ditu. Orduan eskola handiagoak egin. 800 ikasle sartzeko. Zer dira hauek. Eskola. Enbeste eskola ezin dugu jarri, ezta? Ordan, zein izango da honena? Eskola hau kentzea. Triste jartzen dira. Eta eskola haundi bat jartzea. Baina haundi bat dauka. Truko bat egingo dugu. Ez hau ezta, zein zen? Hau zen. 2000 ikasle sartuko dira. Jarriko du... Betxe. Orduan, hau ere soberan daukat, mugituko dut, eskibaloiko zelaia. Bueno, ez, mantenduko dut hemen. Eta hau ere kenduko dut. Soberan daukadalako. Eta zer jarriko dut hemen? Beste zelai bat, edo parke bat. Bueno, eski hau ondo gelditzen da justo hemen ondoan. Baina, bueno, gelditzen bada edo estaltzen bada ez dauka zentzurik, ezta? Beraz, hemen parke bat jarriko dut. Parke bat... Gainera txikitxoentzako. Super apropos. Edo ea, hori jarrita zegoen, besta jarriko. Hau handiegia da... Zein jarriko dut... Parke bat, edo bestela... Beste zehoz, bai, parke. Parke tipikoena, bai, parke tipikoena. Baina, parke hori mugitu behar dut pizka bat. Eta jartzen, eta nola dago orain hezkuntza, asko hobeto, zebitu zenbat sartzen diren hori. Beraz, hortzi. Eta hemen zer. Claro, topera daude, baina batzuk joango dira araino. Orduan agian, hau mugituko dut, jarriko dut hemen. Bakizu zergatik, ze etxe hauetan jende askoz gehiago bizi direlako. Eta hau, mugituko dut gora. Onartu. Ikusten, horrela asko zobeto. Eta, industria. Begiratu industria. Ez dago gura.
Orduan ura ez badago, txarto. Baina jarriko dugu, tokatu dugu gogoratzen. Tapa gura. Eskaera gehiago dago, etxeen eskaera gehiago, industria eskaera gehiago. Ura! Apurtu da. Listo. Barkatu, bai ama. Zenbat azerretu diren. Jau, tu. Estera batean, planteatu altitugu. Eta ea planteatzen ari naiz gutxi barru parke handi bat jartzea. Hemen ez dakitzen bat gauza dauden, ikusten zelan jarri nuen hauze. Planteatu aldugu horrela libre. Eta ia zehal gara lehenengo gauza politak jartzen. Hala ere, eskaera handia dagoenez, etxe gehiago jarriko ditugu hemen, eta hemen. Ega zer esaten dute. Zelan dago uraren zerbitzu ondo dago. Zelan doa autobusa. Autobusak behitu, 100 pertsonaia. Hala ere itxaroten ari dira, ez baina topera doa autobusa, Beno, gero, 80ko autobusa jarri beharrean, superautobus artikulo jartzen badugu 100 dira. Gero ere behitu ze kurioso, zenbat heldu, zenbat kume, zenbat nerabe, zenbat pertsona nagusi, doazen, oso bitzia da. Momentuz horrela daude, badirudi postasuna jeitsi dela, ez daudela hain pozik. Orduan, arreta ipiniko diogu. Baina momentuz... Horrela planteatuko dugu. Agian, munduko dugu. Ea nola doan. Ikusten, eta poliki iria egiten doa. Rotonda eginda dago. Agian ja hiribide hau planteatu aldugu hemen. Ikusten, eta hasi gara pentsatzen, irla honetan joatea, ala lehenengo industriak jartzea. Adibidez basokoa. Baina hori egin baino lehen iria, oraindik hazi behar da, ezta? Zabaldu behar da. Momentuz, kutsadura horrela dago, agian hau hemen ezta, behintzat. Bai, lehen gertatu zaigun, ezta? Hor dauden zuhaitzak. Errepidean zuhaitzak badaude. Ze zuhaitzak horrela jartzen dira. Zu planteatu aldituzu zuhaitz batzuk, ala bestela tresna honekin, tamaina itziko dut, tresna honekin horrela batzuk jarriko ditu. Bituzu polita. Ikusten? Baina etxeetan ere gelditzen dira zuhaitzak. Orduan hobe da, eskumako botoiarekin klikatzea eta kentzea. Ze horrek asko kontsumitzen duela. Kontsumitzen ditu pilo bat errekurtso, ordenagailuko pilo bat errekurtso. Orduan ondo. Gogoratzen zarete gune ekologikoa? Hementxe dago oraindik. Agian, zabaldu aldugu pizka bat gehiago, ezta? Ze uste du gustatu zitzaizuela. Erba, jarriko dugu. Planteatuko dugu beste bat honen modukoa. Horrela aterako dira. Etxe handiak, ezta?
Eta agian beste bat. Sartzen da? Ez da sartzen agian... Eta, bueno, jartzen ditugu hona begira. Eta nahi badugu zuzen... Oraindik ez da kakao kendu. Kakao kentzeko batzutan trukoa da honako tramankulu bat jartzen. Garbitzen duena. Recolector de basura flotante. Jartzen duzu hemen eta poliki-poliki joango da. Baina beno, joango da poliki-poliki zaztarra automatikoki joango da. Orduan, eneiz kezkatzen. Ze moduz momentuz. Gustatzen daizue? Zelan daude egoerak, zelan dago osasungintza ondo, zelan hezkuntza. Hezkuntzari begira, eskolak ondo, baina institutuak kilikolo. Beraz, beste institutu bat jarriko du. Baina institutu haundia. Ez, haundia ez. Horrela jarriko dugu. Institutuak. Hemen jarriko dugu, jendea pozik jarriko da. Zebeitu ez daude bat ere pozik oraindik. Konpondu behar dugu. Eta agian beste bat jartzen. Hemen planteatu. Horrela jendea ikasten hasiko da, eta gero eta hobeto. Muntuz eskola honetan begiratu, soberan dago. Baina idea litzateke hemen beste institutu handi bat jartzen. Bestea hau da. Ez dakit hemen sartzen den, baina, hala. Bai, jarriko dut, zabitu ze kurioso. Elkarrik... Batzutan trukoak egiten dira, eta ematen du polita. Orduan, basoak gutxi barru hemen jarriko ditu. Horregaitik, hasiko naiz planteatzen. Jarriko dut hor baso bat, baso handia. Dirua kontsumitzen du, baina merezi du. Eta baso honetan agian, industria jarriko dugu. Industria izango da, ondo komunikatuta dago, planteatuko dugu. Jarriko dugu bihurgune bat, ondo gelditzeko. Horrela. Eta horrela. Eta behintzat, planteatuta utziko dut. Gogoratzeko, ze bestela ahaztuko zaigu. Baina desaktibatuko dut. Hori bai, zu jakitea, industria egiteko hau jartzen dela. Utziko dugu planteatuta behintzat. Eta horrela gogoratuko gara. Ikusten duzuen nola zuhaitzen lekuan industria jar daitekeen, industria izango da. Haiek bizitzeko, hau hobetzeko eta gero zuhaitzak. Txaldut batia planteatuta zuok ikusteko, baina kenduko dut. Eta horrela gogoratuko gara. Eta horrela honekin lehenengo lehen gaiak egingo dira, materias primas, lehen gaiak, ikusten duzuen ez hemen, eta gero horrekin prozesatzeko edifizioa jartzen baditut, edo egurra, edo papera. Egingo dut. Baina hori hurrengo kapitulu batzuetan. Ados lastana. Beno, espero dut zuei orain arte gustatu izana, eta batez ere ulertu izana. Hurrengo kapitulu arte